Gaur proposatu dugu hori gelditzea, proiektu hau, hori da oso garrantzitsua da, eta foru aldundetik parte hitz egitea afektatuekin. Eskatzen du argitasuna, osea hori da lehenengo gauza. Osea ez esatea urtegia dela, baizik eta baltsa dela, hori entzun nahi dugu. Bai, hori da oso handia da, handiegia da. Eta jakitea berzer den dena, eta ez dauka zentsurik urtegia hain handia egitean, ez dela beharra. Baina pentsatzen dugu beste gauza baten egingo dutela, ur horrekin.